Gaixo, gaur azalduko dugu egutegi digitala nola sortu eta nola erabili. Bueno, Google Calendar aukeratuko dugu, guk plataforma hau, Googleeko aplikazioak erabiltzen ditugulako. Lehenengo gauza, Googleen gaudela, gure erabiltzailearekin sartuta, .8 hauetan eman, eta Calendar aukeratuko dugu. Hemen agertzen zaigu egutegia. Eta hemen joan naiteke, nire gertakizunak edo jarduerak sartzen. Baina kasu honetan sortuko dugu propio gelako egutegi bat. Hortarako, hemen ez, baizik eta hemen beran, egutegiak dauden lekuan, hemen dago beste egutegi batzuk, eta plus honi ematen badiogu sortu egutegia. Hemen jarriko diot, gelako egutegia. Sortu, eta joaten bana izatzera, hemen daukat gelako ordutegia. Kolore ezberdin bat ere jarri nezake, jarriko diot hau. Bueno, ja sortuta daukat gelako egutegia. Kontuan euki, Googleek erabiltzaile bakoitzarentzat defektu sortzen duela egutegi bat. Orduan, hau da, nire egutegia defektuzkoa. Baina, gero sortuta dauzkat beste hainbat. Bale, nik ikusteko edo ez ikusteko, aukeratzen duana, kenduko ditut beste guztiak, eta orain bakarrik utziko dut gelako egutegia, ikusgai. Bueno, hemen ikusten duzue hilabeteko ikuspegia daukadala. Nahi izan ezkero, jarri dezaket astekoa, zehatzagoa. Hemen aukeratu dezaket nahi dudan aste, egutegi honetan, eta banoa orain gertakizun bat sartzea. Nik hemen sartu ditzaket, pentsatu bilera bat edo ikaslea izango banitz, azterketa bat daukadala. Daukat azterketa bat, beraz jarriko dut hemen. Bueno, hemen hainbat datu zehaztu nezazke, baina nahiago izaten dut aukera gehiagoetara sartu, eta hemen ateratzen zaizkit zehaztasun gehiago emateko aukera daukat. Bale, ordua. 8:30 jarriko dut 9:20. Data, zehaztu dut lehen. Eta hemen beste aukera batzu dauzkat. Adibidez, txango bat izango balitz, egun osokoa jarriko nuke. Bilera bat izango balitz, errepikatu astero, adibidez. Bueno, orain, azterketa bat denez, horrela utziko dut. Hemen oso importantea, hemen egutegi guztiak ateratzen zaizkit. Defektuz nire egutegia ateratzen da, baina kontuan euki zein egutegitan sartu nahi dudan da. Kasu honetan nahi dut gelako egutegian sartu gertakizuna. Hemen oharrak aurkezteko idazteko aukera daukat, eta hemen jakinarazpenak. Hau, niri gustatzen zait, egun bat lehenago abisua ematea. Memori txarra daukagun nontzat, egokia da, egun bat lehenago abisatzea, kasu honetan azterketa daukagula. Bale, hau konfiguratu dut, gorde. Hemen dago. Pentsa, hemen, 10ean, daukadala norbaiten urtebetetzea, gogoratu nahi dudala. Emango diot, aukera gehiago, eta emango diot egun osoa. Egun osoan zehar, urtebetetze badelako. Nire gelakide baten, ikasle izango banitz, gelakide baten urtebetetzea adibidez izan daiteke.
gorde, eta ikusten duzu hemen gogoran ateratzen dela. Ez da egutegiko orduetan ateratzen. Pentsa hemen daukadala bilera bat. Zehaztuko dut. Bilera, aukera gehiago, eta hemen jarriko diot, 8 territatik, 9:30. Hau nahi da bezala aldatu dezaket, eta hau daukat astero, orduan, esango diot, astero errepikatzeko hau. Bideokonferentzia bat egin nahiko banu, honi emango nioke, eta hemen sortu zait elbidea. Hau kopiatu dezaket horrela, eta hau postaz bidali nezake, bilera horretara, bideokonferentziaren bidez bilera horretara, sartzeko edonor, ordu hortan. Eta hemen, bilerako oharrak, edo honi ematen badiot, akta moduko bat, Drive-eko dokumentu bat sortzen zait, eta hemen gai ordena jarri dezaket, erabili ditzaket, hainbat kontu. Gogoratu beti, non jartzen dudan, zein egutegitan. Eta listo. Hemen nahiko banu bilera hontara gonbidatu norbait, emango nioke, honi, eta gonbidatuko nituzke, nahi ditudan jendea. Eta haue iristen zaie mezu bat, eta baita ere abisua iritsiko litzaiek. Hemendik ere sortu nezake, gertaera bat, baina erresagoa da klik egin eta zehaztea hemendik. Eta horrela joango nitzake nire egutegia sortzen. Orain, sortutako gelako egutegia bakarri daukat biztan, baina jarriko banitu beste egutegi batzu biztan ikusten duzue, ateratzen zaizkidala, nire egutegi guztietako gertakizunak. Baina nik eman diodan morea, bereizteko, hemen agertzen zait. Pentsatu nahi duala egutegi hau osoa partekatu norbaitekin. Adibidez, ikasle talde batekin edo guraso talde batekin. Zer egingo dut? Joango naiz hona, egutegira eta eskuineko 3 puntutxo hauetan ezarpenak eta partekatzea. Eta hau, emango nioke, ezarri publikoki, ikusteko, kontuan euki, ikusteko bakarrik xehetasunak. Dena den, hau ez badaukate esteka, ez du inork ikusiko. Eta nik bidali nezake, egutegi honen esteka, kopiatu dezaket, eta eraman edo bidali dezaket beste norbaiti. Posible da baita ere, partekatzea egutegi hau. Hau da, nik ikasle talde batekin partekatzen badut, hau, bidaltzen badut, iritsiko zaie mezu bat. Eta hemen ikusten duzue iristen dela mezu bat. Eta esaten da, aukera daukate, ikasle horiek aukera eukiko dute, bere Google kalendarera gehitzeko nik sortu dudan egutegi hau. Añadir este calendario, baietz, eta ikusten duzue, ikaslearen edo izan daitezke gurasoak, nahi duzuena, ja hemen egongo litzakela gelako egutegia. Bere egutegian, bere kalendarren txertatuta egongo litzateke. Eta horrela, ikusten duzue, partekatu dezaketela egutegi hau. Eta esteka lortzeko, esan dugun bezala, publiko gisa utzi, baina esteka ez badiogu bialtzen inork ez du ikusiko. Kopiatu esteka eta bidaliko genioke, korreoz, edo Moodleen jarriko genuke esteka hori. Besterik gabe, gauzak antolatuta eukitzeko, gure jarduera guztiak, ondo dago egutegi digitala erabiltzea. Bueno, aio!